Atxalde ondanoi, eskarrik asko etortzeatik, Euskal Herriko Trikitixa elkarten partetik, eskarrik asko erantzun hau emateatik, eta gaur hemen ikusiko dezuena, edo entzungo dezuena, Favorez 05 diskon izango da. Laizter izango dezu esku harten, eta gaur jende aurreko aurkezpena, primizin, hementxe izango dezue. Hemen pronto dauzkunak, ezautuko ituzue, Iñaki Zunzunegi Olarte eta Pello Urdangarin. Urrena etorriko dan bikotea, Elortza Anaiek, Jose Agustin da Andoni. Atzetik etorriko dienak, Arkaitza Lur eta Idurre Arriola izango dira. Eta saio izten edo diskon azkeneko bikotea, Imanola Astiasaran eta Izerrek osatzen duen. Lehenengo ordu beten, diskoa bere hortan eskainiko due eta ondorenen saio libren jardungo due. Espero dugu zuen gustokoa izatea eta jakin Favorez 5 diskon izango duzuela gaur hemen entzundakoa. Eskarrik asko eta ondo pasa. Aspaldian izan ez da, aurten izan ezer nion, naiza gure gaztetatik, gauzak aldatuta egon, umore hona eta poza, biak ikusi nizkion. Altxatxe! Zelatungo zelaietan, soinu txikita dultzaina, aldamenetik laguntzen, pandero txintxarri fina, aurrian dantzan zebiltzan, sasoiko talde harina, gorputzaren gozamena, bihotzaren atsegina. Buruzbidea eginun, lehengo itxura zarrian, gero erreumaren kontra,
pasagerrian, Euskal Herriai begira, gurutziaren aurrian, urazan edertasuna, Ernioko gailurrian. Moda berrien jantzigako neskatilak, moda berrian jantzigako neskatilak, txoreturi da bitza oiekin mutilak, ai oiene oiekin mutilak, moda berrian jantzigako neskatilak. Ona motza jantzita biztan pantorrilak, ona motza jantzita biztan pantorrilak, kontuak engainatzen bastante habilak, ai oiene bastante habilak, ona motza jantzita biztan pantorrilak. Erregutzen diote jaunari elizan, senar gaia beratxa nahi dutela izan, ai oiene nahi dutela izan, erregutzen diote jaunari elizan. Ez dira ikaratzen gau ez ilunduta, ez dira ikaratzen gau ez ilunduta, koraje hondiak imutila helduta, ai oiene mutila helduta, koraje hondiak imutila helduta. Haydi haydi tekniğe. Haydi hop. Maiatzaren amalaua, dago aipa beharrea, orain bederatzi urte, izango dira urrea, Euskaldun mendizaleak, arazo denen aurrean, ikurriña jarri zuten, munduaren gailurrean. Oide gara, ama! Arriskuz betea, izan arren eberesta, aurreti beren bidea, ederki zituzten presta, notizia iristean, dena bihurtu zan festa, Euskaldun mendizaleak, hausteko mendirik ez da. Hori degena, ama! Lehenengo eberestera, gero joan ziran kabira, handik ere pozik eta garaie etorri dira, sinestu ezinik batzuk, esandakoak badira, herri txiki hartan denak, aldaude gora begira. Altzamote, ama, hop! Non bai sortu ginalako, oiko malde maitaleak, mendietako gailur da, hauen ganako bideak, edo non uzten ditugu, izan dako seinaleak, gora mendiko kirola, eta gora mendizaleak.
sekulan ez du galdu esperantza, iritsiko zaiola Euskal Herriari, denok espero dugu egun berri hori, iritsiko zaiola Euskal Herriari, denok espero dugu egun berri hori. Langileak lanean, nausiak bakantza, baina sekula ez du galdu esperantza. Lurreko ondasunak egunen batetan ez direla egongo esku berdinetan. Hori egera! Herrian urkoz dago, ez jaia ez dantza, baina sekula ez du galdu esperantza. Heriotzak atean biak apurtuta, dantzatuko dugula zazpiak batuta. Horroiak nausiari zor dio gorantza, baina sekula ez du galdu esperantza. Batak eta besteak egun izateko, nausia morroiari belaunikatzeko. Batak eta besteak berdin izateko, nausia morroiari belaunikatzeko. Itxasoko begi, ordezu moinarri, guztion txoragarri. Go
zure bersoen diztira, Euskal Herritik kanpo